Gaur aukera jatetxe tabernan gaude. Produktu eta pintxo ikaragarriak dituztela esan didate. Mira, yo lo que hago es limpiarlo para quitarle toda la arena. Se corta no muy gordo para que luego cuando se meta en la plancha coja tono, no se cueza. Arbekina olio pixkat, eta bituk, pauso gutxi, baina perfekziora eraman da. Esan dezaket hau dela munduko nire platerriko gokoenetako bat. Olio pixka bat gehiago, gatz lodia eta listo. Papu, semen dezu onjoen pintxoa, zuretzako. Honegin. Ni esker, Jule. Onjoak gorringoarekin. Bitxu zeitzura, ze kolorea, eta zeu zaila, Bueno, ba, honegin, paposos y paposas. Oigola, hostia, baina nundik atera da. Jule, zein da pintxonen sekretua? Bukatu, eta etorri nirekin. Amaitu eta platerra ondo garbituta gero. Torri gurekin, jakiteko nola lortzen duten zapore ezin hobea. Bueno, bretxara joan gara. Gaude, Iritsi gera, hemen. Hula, itorbasa jenda, asko gustatzen zaiguna. Begira zela nolako onjoak. Buah, Primera kalitatea. ez da hau. Madre mia. Horako produktua, Demoraldikoa, Buah, ikaragarria, zeu ezin du zaila. faiatu. Politxak, Bertakoa gainera, kilometro 0. Bakizu ja, Aitor lasa. Zaindu eta baloratu dezagun etxean duguna. Urrengor arte eta honegin.